Kaixo eta ongietorri baratzazaleok. Gaurko saioa orain arte egin ez dugun gauza batekin hasiko dugu. Eskerrak ematen. Badakigu astero horri biltzen zaretela bat baino gehiago. Batzu bazarete. Eta eskerroneko mezuak ere bidaltzen diguzue, eta guk oraindik erantzunik ez. Hemen telebistaz esaten dizuegu. Eskerrik asko zuen babesagatik, eta zuek adierazten diguzuen maitasun horrengatik. Zuengatik ari gara, eta zuentzat ari gara. Maitasun ez beti ere, Gaurko saioa ere, beti bezala, Edukiz Josia dator. Eta non hasiko dugun? Bidaurretan hasiko dugu. Mikel Etxegarairekin eskarola landatuko dugu gaurkoan. Mikel Etxegaraik adieraziko eta erakutsiko dizkigu eskarola landatzeko trikimailu eta ezaugarriak. Mikelekin berarekin lekak jasoko ditugu gaurkoan. Leka bereziak, ez ohiko leka hoiek. Ondoren noainera eginen dugu salto, Zentzumenen parkera. Aurreko astean Mikel Baztanek entzumena zonaldea erakutsi zigun, eta gaurkoan ikusmena. Eta azkenik Inigo Segurolaren partea. Gaurkoan espezie berezi batzurekin datorkigu. Amarantoa, boniato beltza eta artatxiki beltza. Guzti honen inguruan jakin-mina piztu zaizu, ezta? Hemen gaudegu zuei guztia helarazteko prest. Hastera goaz! Mikel, bidaurretako gure nekazari profesionala. Gaurkoan ja bazaitugu beste landare batekin. Baina gaurkoan zer dugu? Eskarola. Eskarola, gelditzen zaitzuna, erotzen ari zaizkizunak. Lasai, gero berpiztuko dire. Berpiztuko dire. Gaur eskarola landatuko dugu orduan. Hau, entzaladan jaten dugun eskarola, ez? Bai. Ez dut beste mota batera baratxori pixka batekin. Hori da. Entsalada goxo bat egiteko. Ikusi dut ja kordela jarri duzula, ja erakutsi diguzue askotan. Bai, markatu dugu. Markatu duzu ja, zuzen jartzeko dena. Eta honen distantziak izango ziren 45 filen artean. Eta 30 zentimetro bat, edo 40 bat zentimetro fila berdina. Hori da, letxugak baino gehiago, ez? Bai. Hartzen du leku gehiago orduan, behar du gehiago. Handiagoak egiten dira, zabalagoak eta bai. Gero gainera jartzen zaie, jendeak jartzen aldio ere gomak jartzen dizkio lotzeko, barrukaldea horitzeko. Baina gomak ez du hau hautsiko? Pixka bat bai, kanpoko osto batzuk bai. Ez zintzaio jarri beste zerbait? Gogorra da bero, Bai, gogortzen da asko. Heltzen di orduan. Bai. Eta orduan horituko litzateke barrukoa? Bai. Eguzkiak ez du ematen? Hori da. Eta ere, txapelak egiten diona da, berotasun bat eman, orduan... Ze txapel? Txapel bat, ibiltzen dugu guk txapela. Dira, txapel bat, bi burnirekin, jartzen duzula lurrean, eta orduan mantentzen da itxita. Eta jartzen duzun eskarola bakoitzari jartzen dizu txapel bat? Eta itxaron behar da, 2 aste gutxi gara bera. Txapela jartzeko? Ez. Txapela jarrita gero? Hori da, jartzetik horitu arte. Bale. Horitu arte eta pixkat kogoio moduko bat egiten du erdian, eta azkenan hori da pixua ematen diona. Ja. Bai. Orduan hasiko gara. Bai. Bueno, hasi zara lehenago, baina bai. Egingo dugu, hola. 45 esan duzu, ez? 30ko marka dira, bai. 30koak, bat eta erdi 45. 30 gehiago 5, 45. Zuekin matematikak ere ikasi baretxo eta ongi, Eskola minio gehiago. Hemen bai. Osa, 45era, 3 hilara, eta horre esan duzu 40 gutxi gora bera? Bai, gutxi gora bera. Bale, markatu, beti bezala. Bai. Lehenengo markatu. Hori da, hasien. Ziko dugu. Bale, misterio handirik ere ez du izanen, ez? Ez. Behin ikasita behintzat zuei ikusita, ematen du erreza, gero jarriko banitz problemak igual, Bai, baina erresa da. Azkenean, kendu behar dugu pixka bat beldur hori, ez? Ez dakidana egiten edo beti badagoen beldur hori, ez? Nik ez dakit ez dute ginen baratzerik. Ez, hombre, nire zerotik hasi nintzen. Jakinda ez da inor jaiotzen, osea, hori da. Aritxuz ikasiko dugu, ezta? Hori da, ariz.
Hemen jartzen ari zarena da, bueno, suposatzen dut erositako landaria izanen duzuela, ez? Bai. Zuek ere egiten duzu ere bai? Eskarola ez. Eskarola ez. Eskarola ez. Baina ere egin daiteke hau. Bai, bai. Bueno, denak lan. Bai, letxuga ere bai, baina azia eskarolenera ez dakit, baina letxugarena oso txikia da. Ja. Orduan zaila da bat Erakutsi zen eguten? Bai, egia. Iribaratzea saioa hasi ginenean, zuekin letxuga ere egin genuen. Bai. Eta nik esaten aingerurekin gainera, eta esan nian, nola bereizten duzu zer den hau? Ez, badakidalako, bale. Bai. Mantzizkibuten hazi horiek eta... Bale. Eskarola mota ezberdinak daude, Mikel? Bai. Rizatua eta hau dela rizatua. Bai. Hau da arruntena, ez? Bai. Hau da gehien jaten duguna. Hemen hasi da txikoria. Ara, hori ez. Ez. Eta bestela, zer da, lisua besteren bat, edo ez? Lisua, bai. Bai, Ikusten da hor, ostoa badukala punta antzeko batzuk, ez? Bai, ikusten da. Bai. Eta hau rizatua da. Eta lisoa egiten da, pixka bat zabalago ez da gainen gogorra. Eta denak berdeak. Ez Bai. dago koloretako letxugak bezala, ez Ez, dago hemen ez, atxikoria da. Bale. Eskarola. Oi, eskarola. Eskarola. Esan diazu, nahastu duzula, Bai. eskarolakin nabil. Eskarola. Esan duzu txapel bat jartzen diozuela, Bai. baina noiz jartzen duzu, Ba, behin tamaina polit bat duenean, letxugaren antzeko tamaina dukanean, Bai. ja txapela jarriko dugu. Txapela edo txapelak azkenean pixka garestia dira. Hobeto ateratzen dira eskarolak tamainaz Ez dut imaginatzen, zuena bezalako baratze bat dira txapelez josia. Bai. Toro beharko dugunen batean Bai. ikustera, Dana Nik- ta. Hor daukagu ja lonatuta lehengo astean, eta hori hilabete baten buruan edo ja hasiko gara Txapela jartzen. Bai. Tandi bihoztetara ja, biltzen. osea, bila betetan dena, Bai, prozesu guztia. igual gutxiago, bain azkarrago da zikloak. Bale. Bai. Suposatzen dut hau ureztatu egin barko litzatekela, edo ez? Bai, bain azkarki. Ura orain azkarki. Azkarki. Bale. Bai. Topera joan arte. Eta hau jateko beste moduren bat? Ez dut ezagutu. Egosita agian berdea uzten bada, nik uste dut egosita egin barko dela gogorragoa izango delako. Bai. Baina bestela entxaladan, ez? Bestela entxaladan, Nik bai. bintzat beti Nik entxaladan. Bai, entxalada goxo. Goxo-goxoa. Baina ateratzen dira nahiko handiak hemen eta eskarola batekin badukazu. Eta zergatik, aste bat. lurrak badu zer ikusirik? Txapelarekin egiten dena oso handiak ateratzen dira. Bale. Eta gomarekin egiten direnak tapatzen den Zatitxo puska hori eginen da, Hori da. Bai, horitu baino ez da, Ja. ez dio berotasun hori ematen, txapela bezala. Ja, eta ze komeni? Txapela berena. Bai. Bakarrik, klima ezeetan, eguraldi ezea dagoen tokietan, Ja, barraskiak sartzen dira azpian. bale. Hori herrian lesakan Hori esan nizun, lesakan orduan gutxi. gomakin hobena, Bale, gomarekin. bale. Bai. Eta Txikia bat bide erako aurretakoak janen ditugu Bai. mardulauak. Bai. Oso ongi, bueno, Bai, itxen beharko dugu orduan letxuga hori, entsalada hori jateko. Bai. Baduzu beste sekreturen bat? Ez? Ez? Ez. Eskaro, bueno, pues... Ongi garbitu lurra hori bai. Bai, horrek lana Astero, dauka, aste ez da? terdiro, garbitu, itzurrarekin eman pixka bat. Gainontzeko landarekin bezala. Bai. Mantentze lan hori. Arnasteko sustraiak, Bale. eta gero behin mugitu dela, urrengo gunean, ureztatu berriro, azkenean mugitzen dugunean lurra haizea sartzen zaio eta Claro. idortzen da, lehortzen Bale, da. eta orduan berriro ere, ura beharko urrengo luke. gunean, bai, urrengo gunean hoberena horrela belartxar guztiak kendu ditugunak hilko dira. Claro. Egun 24 ordu horietan joango dira hiltzen. Vale. Eta gero berriro ureztatu, ongi. Oso ongi. ureztatu. Misterio txua, lurrak ze opariak ematen Bai. dizkigun, Bai. Eskerrik asko, Mikel. Bai, Mikel, gaur Bai. jarri nauzu, lehenengo aldia jartzen nauzula zure alturan. Bai. Baina ez dakit Bai. lanerako jarri nauzun edo ez. Ez, mus partida bat igual, hemen jantxukin. Ba, hemen baratze zainen, Bai, bueno, Jantxu mus partida txantxoak. egiteko bai kartak, bai, kartak ez. ez. Arrillak badiru. Arrillakin gaizki mus partida. Bueno. Hori zer da? Lekak.
lekaren baba edo, bueno, Bai. esan genuke, granoa. Hori da, aurreko programa batean ere genuena? Hori da. Hori bai. da, ez da? Hau da, Magirus deitzen da hau. Oh, Jesus, hori ja izena ez nungo gogoratzen, sentitzen dut, Bai. Badago xapala dena Bai. betikoa, hori Betikoa? Elda izena da. Vale. Eta gero dago frantsesa deitzen den hori ez, hola borobila, xuxena, Bai, eta hau da tarteko bat. tartekoa, baina hau ez da oso ohikoa edo, bai? Edo gero eta gehiago? Normalean ez, normalean erreixa Ni biltzeko normalean den hori da. makilekin ikusten dena eta, Elda, ez? Hori xapala da. dena. Egiten da mata altukoa da, Bai, eta claro, biltzeko gero bazoaz errexago. bai. Errexago. Hau, azkenean mata txikikoa dena, Hemen sartu nauzu. hori da, beti bili behar zara, bilatzen. Eta horregatik, hau Horreta. jartzearena, ez? Eroso egoteko, Bai. bale? Eroso, baina fila bukatzean, igual hainen eroso ez zaude, Ez, bueno, baina ez geldituko fila bukatu bitarte. Mikel, orduan jasotzeko daude hauek. Bai, Dala, bai. zuk esaten duzun Hori da. Hau leka da lehen bera. urteko hazia. Vale. Uzten dira normalean azpikaldeko lekak, direla lehendabizikoak ateratzen direnak, fruiturako, Vale, hazitarako. Horrela egoten dira landararen ziklo guztia, Claro. propietateak hartzen, bueno, sustraitik hartzen dituenak eta bai ostotik hartzen dituen. vale. Orduan hori da nutrienteak edo. zuena. Bai, Zuek bai, jasotako iazko leketatik ateratako... hori da, hazia, Vale, eta horrekin egin duzue, hori. hemengo... Erein. Vale. Eta gero, kao, mata baxukoa da, eta normalean mata baxukoa dena, Zakit ikusten duzu, ez hemen du behar, dago- ez du behar makilik edo estrukturarik Bai. gora joteko. Baina gu jartzen diogu maiazo hau, Bai, obratako maiazoa, bai, burniazkoa. Orduan beti apoio bat ematen dio, vale, eusten dio landareari, ez da kanpora erortzen. vale, Horrek egiten duena da pixka bat ere landarea gehiago aztea. vale. Eta bueno, Bestela janen litzateke pixka bat, bai, kanpoaldera beti eroriko zen eta azkenean lekak lurra ukitzen badu beti usteltzen da errexago, zikintzen da lurrarekin. Vale. Orduan gero ibili behar zara garbitzen leka. Orduan horrela garbiagoa da, esateagatik bezala. Higienikoagoa. Eta noiz jaso behar dugu leka hau? Noiz Leka hau, dago- noiz? Ba bueno, hemen hartuko dugu baten bat. A ber, azitarako dagona Ze edo ja- laguntzea nahi bali mauzu, esan beharko diazu, zeintzuk jaso behar diren, zeintzuk ez. Bai, bai. A ber, hau izango zen, ja pasatuta. Bai, ja Zer? ikusten zaio Daudela... babak, bai, claro, ja, barruko- nabaritzen zaizkio sabelantzeko bai, Bai, bultoa, ez? bai. Eta irekiz gero, Ikusiko genuke ikusiko dugu barruan baba. dagoela... Bai. Baina beste kolore batekoa. Oraindik ez dago egina eta pixka bat argiagoa da. Ah, beira. Ez da hainen beltza Ja. edo marroia. Orduan, bueno, hau izango zen gaizki Baina egongo hori zena. ja, pasatua baldin badago, hori ja ezin dugu jan? Ez. Lekanez. Ja, Lekanez egiten duelako bai aria, kanpoko aria, eta azala ere gogorra da, Ja. gogorregia. eta gero esaten digute aurrek, ama ariak ditu! Hori da pasatua zegoelako leka? Bai, Vale. pasatua edo zartua. Pasatua ez dugu esanen dugu zartua. Vale, vale. Eta beste hori adibidez? Hau pixka bat badauka. Zurilla dago, Bai. baina zurilla dago, kasi. Baina hori da. Ez da hainen handia. Ja. Baina, adibidez hartuko dugu bat gazte-gaztea. A ber, bilatzea. Hombre, gazte-gazteak ikuste ditut eginda gabekoak oraindik. Bai, hori da. Hemen badago dentikan. Baina bilatu beharra. Eta jakin egin beharra. Hori da. Hemen baditugu batzuk. Tiratzen duzu osoa, a ber, nik ikusten badut... Hoberena da beti kontrara. Horrela, erorita baldin badago Bai, beti zu bestaldera. Bai, Eta uzten bestaldera. duzuna da, osea, mozten duzu... Zurtoina bai. Hori pixka da, bat, Bai. uzten duzu... Bai. Bale. Nik adibidez, hartuko nuke osoa, klak, oneraino. Bueno, ez zen gaizki egonen. Ah, bale. Ez diozunean izorratzen jarraitzen duenari, Bale. ez da ezer gertatzen. Orduan hauek izango ziren pixka bat tamaina honekoak. Bai, Oraindik ez bai, dakate baba hondirik eta aria ez dut izanen. Ai, Mikel! Pixka bat sartuta dago, baina bueno, nahiko xamurra. Ez Ez dauka aririk, ez? Ez diazu Eta- egin jatea, bale? Eta hori nahizu. Ez, egosia igual hobea. Lekan zaporea du. Makarri gogorragoa. Ja, baina gogorra. Bai. Bai. Orduan Orduan hori- horrela jaso beharko genituzke. Hori da, bai. Bale. Pixka bat txikiegia baldin badago, hau bezala.
ikusten da ez daukala. Oraindik dago fundamentu gabe esan Hori da, dezakegu. eta hau ordu gutxi batzun inguruan ximelduko zen. Ez dagolako egina, xamurra delako. Ximeldu esan duzu behin kenduta, behin hartuta. Ximeldu edo, bueno, ikusten duzu ja galtzen duela gogortasun hori. Bale. Bueno, hau. Hori etzazula, jan, egin gabe dago, Mikel. Baina hori xamurrago da. Ez. Ai, mesedez. Bueno, orduan, hau edena ditugu jasotzeko? Bai. Bueno, denak ez, zeren ikusi dugu batzuk bai, batzuk ez. Bete barra da, baldia. Animatzen zara? Bai, baina igual itzaltzen ditugu kamerak, ez? Bai. Bai, ez? Urrengo batean erakutsiko diogu beste zerbait. Mozketa, egingo dugu, orduan? Bai. Agurtuko ditugu eta beste batean etorriko gara ere bai. Hori da. Eskerrik asko, Mikel. Aio. Mikel, aste honetan, Zentzumenen parkean gaude ere bai, baina nora ekarri gaituzu? Ze zonaldetara ekarri gaituzu? Gaude ikusmenen zonaldean. Ikusmena, bai. Eta hemen orduan landuko dugu ikusmena. Hori da, ikusmena eta baita ere lorezantzako era bat. Eta da ingeles eraz egina. Aurreko batean entzumena japoniarra zen bezala, hemen ikusmena ingeles erara edo antolatua edo lotua bintzat. Eta nola landu dezakegu ikusmena? Nik orain belarriak itxiko ditut, eta gu ere bai. Zuk esanen diazu. Orain ikusi. Ikusi Hemen koloreak dira nagusi. Eta badaude landaretza mota desberdinak lantzeko. Alde batetik, denboraldiko loreak badauzkate kolore guztiak. Kolorezko paletaren kolore guztiak daude hor bereizteko. Gero badaude landare gehiago irauten duten, baina baita ere loretsua loreztatzen direla asko, eta dago zonalde horretan, bibazen zonaldean, eta daude mota pilo, eta baita ere horrekin lortzen dugu urte osoan zerbait lorean izatea. Osea, urte osoan izan dezakegu loretan zerbait? Bai, hori da. Hori egin behar nizun nik galdera bat, badire lore batzuk... Neguan hori apalagoak daudela, ez? Horregatik, eta ikusteko behintzat koloreak ez ditugu ikusten. Beti dago zerbait lorean eta horretarako baita ere diseinatuta dago. Izango genuke gero zuhaitz mota desberdina, baina baita ere koloreengatik aukeratuak, edo gorrixak direlako, edo lore bat daukatelako, edo hostoak urdinak, edo berde ilunak dituztelako. Eta bukatzeko izango zen arrosadi handi bat, arrosa 60 mota desberdinekin. 60? 60. Lau bo, sei, bueno, bai, baina 60? 60. Eta denek dauzkate arantzak, ez? Bai. Hori da beraien ezaugarria. Bai. Bale. Eta hemen lantzen da, jendearekin, baina bereziki eskolekin, koloreak bereizteko lana edo itura egitea, eta baita ere, arrozen artean egiten da baita ere beste zentzumen erabiltzea, usainmena. Usaintzen dute, baina baita ere ziztatzen dira, ikasten dute hortaz ere, baina disfrutatzen da pilo hemen dagoen kolorearekin. Hemen kolore pila, eta gero, loreak dira gehien bat ikusten ditugunak, ez? Larrosak beraiek. Uzten dituzue bere hortan? Bai. Hemen gelditzen dira. Hemen sortzen dira eta hemen gelditzen dira. Eta bada, lore asko baldin badago, hemen egonen da inguruan ere bai, edo ez dira etortzen, loretara etortzen direlako... Bai, erleak edo... Bai, baina normalean ez dago arazorik. Hain zuzen ere hemen sortzen den oreka eta luzeago hitz egingo dugu, baina adibidez landareak baituzte haien plagak eta gaixotasuna. Hemen adibidez somorroak etortzen dira udaberrian, baina baita ere etortzen dira katalingorriak jateko eta oreka sortzen da berez. Ze polita. Orduan guk baita ere lantzen dugu oreka sortzea, erabiltzen ditugun metodoekin, baina baita ere naturak gurekin dator eta bat egiten du. Lore guzti hauek mantentzeak ere izanen du berea. Naiz eta zu beti esan hau diseinatu zenutela ahalik eta lan gutxiago emateko, loreak dira, azkenean, ez? Bai, mantenimendu daukate,
Eta horretarako daude ikusten ditugu gure langile eta dabiltzala Jota jende eta Fuego. langile bai, eta lan talde izugarria, baina hori bai, badu mantenimendua eta horretarako gaude. Agian beste zonalde batzuk baino gehiago honek? Ba, segun, Arrosaria bai, Bibazen zonaldea ez, oso gutxi dauka, eta Zuaizken zonaldeak ere oso gutxi. Baina hemen mantenimendu gehien daukan zonaldea da Belarra. Belarra behar ditu urtero 30-35 mozketa. Orduan bada lana, ematen du ez, baina bada lana. Hori da bi astetik behin, edo gehiago. Edo gehiago, bai, udan, astean behin, bai. Neguan ez, baina media bada altua, bai. Claro. Oso ongi, ikusmenaren zonaldea, zoragarri hau ere bai, Bai, badu bere protagonismo udaberrian, udazkenean japoniarrak, eta gero ikusiko ditugu beste zonaldetxoak. Bai? Datorren astean beste bat? Aurrera ba. Venga, ba. Gaur lorategian gaude. Eta zer aiera gustatzen? Azelgak, koloretako azelgak. Ez soilik azelgak, baizik eta remolatxak ere badu bere lekua gure lorategian. Bere hostoak politak dira eta zergaitik ez hauek nahastu loretako dijoazen beste landare batzukin eta edertasuna eskatzen digun beste landare batzukin. Kasu hontan, gure atentzio guzia landare zoragarri honek hartzen du. Hau berez da amaranto bat. Amaranto klase asko daude. Gaur egun nahiko modan jarri da, bere hazia dela hazi txiki bat jangarria da. Eta ostagia baita ere jangarria da, ostoak janditzaz gehuen, ensaladan astuta. Orduan baditu bere propiedade kulinarioak, baino baita ere ornamentalak ezin ukatu edertasuna ikeragarria denik. Barietate hau, konkretuki, txikia gelditzen da, eta segituan hasten da loratzen. Beste batzuk, udara bukaera aldera hasten dira loratzen, eta honek, olako kono hauek sortzen ditu, eta denborarekin hauek loditzen juten dira. Ikeragarria benetan amarantonen ekarpena. Beste amaranto batzun artean, hemen badugu hau, altura gehiago hartzen duna, ostajea baita ere nahiko beltza du, beste honek bezala, eta lorak moriak dira baita ere, ez dira horren, hau oain dela gutxi hasi da loratzen, ikuste ditugu hemen badirala lora batzuk aktiboak, hortik berakoak ja hazita jun dira, baina edertasuna eta duten ekarpen estetikoa da ikeragarria, zalantzi gabe. Kasu hontan, nahastu ditugu beste landare batzuekin, eta aipatuko ditugu ornamentalak dira bariadeak, baina badute bere bertsio jangarria, adibidez boniatoa, edo patata gozoa. Bere garaian ikusi genuen ostaje horixka berdea zuen boniato landare ikeragarri bat, beste landare horiekin nahastuta. Kasu hontan, kasi esango genuke, ostaje hau beltza dela. Baita ere boniato bada. Goitikan nahiko beltza da eta azpidik morera jotzen du. Eta ikeragarri gustatzen zait, berez hazkuntza gaina zabaldu egiten da, eta hemen helburua da berak haztea eta pareta beltzonen kontra sortzen duen kontrastea, uste ikeragarri izango da. Gorde hau negua iristean galdu egiten da, eta hurrengo urterako gorde nahiko bagenu, erreboila sortzen duen bulbo hori atera, lehorrean edo ondarrean gorde negu guztian, kontu eukita xaguak ez jatea. Nik urte batean ala gorde nituen ondarretan, udaberri negu bukaeran berriro erreboila horiek ateratzea, eta ez zegoen. Xaguak badakitelako zer dan ona. Gertatzen nahi zait baita ere, amaranto batzutan, lorak janda azaltzen dira, eta da gauaz, xaguak goraigo, txiki, aurkitu dute hori jangarria dela, hazi hori, eta hau edanak kendu, lurrera bota, eta gero, eman egiten dituzte. Oseak, gure lagun eta etxaiak baditugu naturan. Bizitza hola ba, ona eta txarra, elkarrekin duaz. Eta hori da, naturarekin lan egiten, hartzen dugun lekzio nagusienetako bat.
Eta azkenik, deigarria benetan eta bitxia, artatxiki beltza. Artatxikia, hemen atzean eta horako lora sorta edo azti sorta burua duen landare hau da. Hau berez beltza da, hosto beltzak ditu, eta ikusi hau ere beltz-beltza da, eta berez loran asketatan erabiltzen da, baina bere alea, berez artatxikia hemen du eta jangarria da noski. Ez kasu honetan, loreta da. Hemen ikusten ditugu estambreak, nola dauden polena botatzen, eta estambrea da lore arra, pistiloa lore emea, pistiloa baita ere hor badu, eta hau da ja loratuta eta azita junden buru bat. Eta hemen baitugu pinporta more txiki batzuk, hauek dirala artatxikiak. Hauek indikan pixka garatu behar dira, baina hauetako bakoitzan hor arkitzen dugu, erderaz mijo, eta euskeraz artatxiki izenez ezagutzen dugun barazki bat. Artatxikiaren izena jaso zuen behin Artoa Ameriketatik ekarri genuenean, artoa etorriala, Euskal Herrian batez ere Kantauri Xurian edatu zen, eta duten antzekotasunagatik artoari artatxikiak lehen zuen izena eman zitzaion, hau artoa, eta artatxikiak gelditu zen diminutu horrekin, ez? Arto txiki bat eta bestea artoa. Egia esan, Euskaldunok artatxikia landatzen genuen artoa etorri aurretik. Eta baserriaren edapena gure herrian izan zen, Ameriketatik artoa etorri izanagatik. Artoari esker, baserriko unitatea, subsistentziako unitate bihurtzen da, badagolako elikagai bat, urtean zehar gorde eta pertsonen elikadurarako, baino soilik superbientziko zea bateako, ez? Eta nik Jesu Kriston txasko hartu nuen hori hortaz jabetu nintzenean, porque pentsatzen nuen Euskaldun hona bai, Kobazulotik zuzenean baserrira sartu ginela. Eta baserria ginen ez 100 urte ditu, eta Amerikai esker, oseak gauzak ez ditugu horren aintzakotzat hartu behar, eta buru zabalekoak izan barria. Bale, guazen gure eta hitz egitea dala landaretaz. Artatxikia, amarantoa, boniato beltza, nasketa izugarri polit bat, ekarpen estetiko ukaezina, eta baita ere, jangarriak diren landareak, amarantoa, boniatoa eta artatxikia. Atzean ikusten ditugu dalia gorri batzuk, atzean badugu beste amaranto zoragarri bat, ostaje berdea, baino lorak badute olako more kolore zoragarri bat, eta ikusi zelako pinportak egiten dituen, eta berako hazkuntza dauka lore honek, osea, amaranto bakoitzak badauka olako garapen desberdin bat, eta nik oraindik ez du frogatu. Baina nik Mugaritzeko sukaldari askoen oso lagun naiz, eta beraiek esaten zidaten, amaranto lore txiki hauek hartu ala, ez ditugu olako kono handi horiek hartu, hauek irinetan pixkat pasa, prejitu piperminak izango balira bezala, eta oso onak daudela. Oseake, frogain beharko dugu. Hemen gelditzen naiz olako amaranto lore polit batzuk biltzen, eta ikasi dugu. Barrura ematen duguna eta edertasuna, barazkiak eta lorategia bat etorri daitezkela. Eta Euskal Herriko betiko lorategiak izan dira baratzako ertzak. Venga urren asterate. Gaurkoan ere izan dugu zer landatu, zer jaso eta zer ikusi eta ezagutu. Badakizue datorren asterako ere hasiak garela saioa prestatzen. Beraz, ez utzik egin, ostiralean 9:00 zita daukazue gurekin. Aio!